Kaixo, 10. orrialdeko ariketak egingo ditugu bideo honetan. Kasu honetan, desirtartze sakea izango da gure baliabidea, gai taktikoa, sake matemateko. Desirtartze sakea oso eraso arriskutsua izaten da, zeren eta badakigu, sakea ematen digutenean, edo guk ematen dugunean, sake eman dioten bandoak sake hori saihestu behar du. Beraz, kasu honetan, desirtatze sakea izango da sake matemateko, baina izan liteke beste kasu batzuetan ere, gai taktiko bat materiala irabazteko. Bueno, goazen lehenengo ariketarekin. Hemen zaldia izango da, mugituko dena, eta horrekin dorreak sakea emango du. Orduan ikusi behar dugu, zaldia nora mugitu behar den. Zaldia nora mugitu behar den. Zaldia kentzen dugunean, dezutabea egongo da guztiz kontrolatua dorreangatik. Eta aldi berean ikusten dugu bai C8 eta bai C6 laukiak erregina kontrolatzen dituela, ez ba? Orduan horrekin, ze lauki izan beharko da zaldia kontrolatu behar duena? E7 laukia. Orduan, gu behar dugu zaldia mugitzea, nonora, non laukia kontrolatuko duen. Eta horretarako ditugu bi aukera. C8 mugitzea edo F5. Nahi dute pentsatzea zein dan desberdintasuna. Batak eramango du sake ematea jokaldi baten ematera, eta besteak bi mugimendutan. Zer gertatzen da sakea hemen ematen badugu? Zelan saihestu behar dute beltzek sake hori? Badute aukera bakarra dute, dala erregina jartea erdian. Eta egia da, dorreak erregina hori janda, sake ematea izango dala. Baina gu beti saiatu behar gara, ahalik eta jokaldi hoberena aurkitzen, tableroan beraz, beste aukera zan, eta aukera hobea da, sakea, zaldia, ona mugitzea. Horrek, ze gertatzen da jokaldi honekin, alde batetik E7 laukia kontrolatzen du, eta aldi berean, ez dio hilten erreginari D3 laukira joaten. Orduan, naiz eta kasu bietan sake ematea emango dugun, jokaldi batean sakea zaldia F5 mugituta da. Eta beraz, erantzun zuzena, azken erantzun hau da. Goazen hurrengo ariketara. Hemen zer da gauza, dorra mugitzen dugunean, alfilak sake emango dio larregari, ez ba? Eta zer behar dugu gu? Gu behar dugu dorrea G-zutabean mantentzea. Zeke G-zutabetik mugitzen badugu, adibidez, sake dorra horra mugitzen badugu sake emanez, erregea G8 laukira mugitu daiteke, eta ez dugu ezer lortu. Egia da, hemen aukera izango genuela
dorrarekin G7an jake manda, hasierako posiziora heltzea. Orduan, ikusi dugu, dorrea G zutabe mantendu behar dela. G8 laukian zer gertatzen da, jake ematen duela hori bai, baina erregeak dorrea jan alduela, ez ba? Orduan, zein da jake ematen duen mugimendua, peoia jatea. Egia da, zaldiak dorra jan alko lukeela, baina alfila erregeari jake ematen ari denez, ezin dugu dorrea jan. Beraz, nahi zaldiak eta baita peoiak dorra jan alduten, ikusten dugu desertaltze xakearen boterea, ez ba? Alfila xake ematen du, eta aldi berean dorrarekin G zutabea kontrolatzen dugunez, lortu dugu xake emate izatea. Hau, bi dorra ditugu, eta ematen du, bi dorrekin ematen den xake ematea den adibidea dela, ez ba? Orduan, guk zer dugu soberan? Guk soberan duguna da, errege hau, ez ba? Orduan, erregea zutabe hortatik kenduta, H zutabeko dorrak xake ematen dio, eta G zutabeko dorreak ez dio erregeari eskapatzen uzten. Beraz, berriz ere xake ematea lortu dugu. Hemen dugu dorre bat bigarren hilara kontrolatzen, eta dagoela defendatua zaldiagatik. Orduan zer behar dugu? Azkenengo hilaran xake ematea dorre honekin. Eta horretako aukera bi ditugu. Bat esango litzateke errega mugitzea, dorre honek xake ematen dio, eta esan bezala beste honek ez dio hilten bigarren hilarara igoten. Baina egia da baita ere, enroke luzea eginda, xake emate izango litzatekela. Goazen hurrengo ariketara. Kasu honetan, zaldiak kenduta, dorreak xake emango dio erregeari. Orduan ikusi dezagun, ze lauki dituen kontrolatua zuriak. Zaldia mugitzen denean, dorreak ez zutabea kontrolatuko du. Erreginak bosgarren hilara. Eta bosgarren hilaratik aparte, lauki hau ere kontrolatuko du. Orduan, lauki guzti horiek kontrolatuta izanik, zein izango da erregaren aukera? Erregea eskapatu halko den lauki bakarra hau izango da, berdez markatu dudana, D6koa. Orduan, zer behar dugu? Zaldia lauki hori kontrolatzen duen lauki batera mugitzea. Eta nondik kontrolatzen da lauki hau? Aukera bi ditu. Ona mugitzea, edo ona mugitzea. Beraz, ariketa honetan, bi erantzun posible daude. Hemen, ariketa honetan, ikusi dezakegu ditugula alfil boteretsu bi. Gorriz markatuko ditut. Orduan, zaldia mugitzean, alfil zuri izango da, xake emango diona erregeari. Eta beste alfil honek, ez di utziko
ez da ezazpi laukira, ez da D8 laukira mugitzea. Orduan, zein izango da beltzen aukera? D8 laukitik eskapatzea, ez ba? Konturatu, zaldia kentzean, F7 alfilak kontrolatuko duela. Orduan, beltzen aukera izango da, D7tik eskapatzea, beraz, ikusi behar dugu, zaldia mugitu aldugun laukiren batera, nondik D7 laukia kontrolatzen duen. Zein da lauki hori? Ba, E5. E5etik, lauki hau kontrolatzen du, zaldia mugitu dugunez alfilak xake eman dio, diagonal honetatik esan dugu ezin dela mugitu, eta lauki beltzetatik ez da ere, ba, alfil hau dela eta xake emate. Vale, hau ariketa honetan zailtasunak izan dituzte ikasleek. Lehen saiakera izaten da, dorra gokin da, zazpigarren kasu honetan zazpigarren hilara kontrolatuz, dorrearekin xake emate azken hilaran ez ba, baina zer gertatzen da, lauki horretan, zaldiak dorra jan alduela, beraz, hori ez da aukera. Posizio honetan, pista da, xake emango duen pieza, alfila izango dela. Beraz, mugitu behar den pieza, hau da. Orduan, G7ko dorrea mugitzen denean, alfilak xake emango dio erregari. H7ko dorrea erabiliko dugu bigarren hilara kontrolatzeko. Bigarren hilara beltzen perspektibatik. Zurien perspektibatik zazpigarren hilara. Orduan, guk zer behar dugu G7an dagoen dorretik, G zutabea kontrolatzeaz ba. Orduan, pista hoiekin, zein da jokaldia? Jokaldia da, zaldia jatea. Alfilak, xake eman dio dorreari, erregari parkatu, xakea beti erregari ematen zaio. Esan bezala, H7ko dorreak zazpigarren hilara kontrolatzen du, eta G6ko dorreak G zutabea. Beraz, xake mate eman dugu. Eta ikasleek egin duten jokaldia, orduan erantzuna, hau da, bale? G6an jatea zaldia. Ikasle askok jokaldia egin dute, eta egia da, eramaten gaituela partida irabaztera. Hemen zelan saiestu aldu erregeak jakea, ez du nora mugitu. Beraz, aukera da, eta jake ematen duen pieza, kasu honetan erregina ezin dugunez jan, kasu honetan aukera da, erregina eta erregaren artean, pieza bat jartea. Orduan, hasi gara, zaldia jarten. Zaldia jaten dugu, eta erregina jan aldugu. Eta erregina jaten dugunean, 3 jokaldita gero, xake ematea lortu dugu. Orduan, lehen esan dudan moduan, xakean beti saiatu behar gara, jokaldi honen aurkitzen, beraz, naiz eta dama F3 jokaldiak ere xake ematera eramaten gaituen,
ikusi behar dugu, jokaldi batean dugula sake matea, beraz, jokaldi honena eta erantzun zuzena, hau izango da. Vale. Kasu honetan, dorra mugituko dugu, eta alfila izango da, sake emango diona. Ze gehiago dago posizio honetan? Posizio honetan dugu, baita ere alfil bat, ez diona hilten erregeari, D8 laukitik eskapatzen. Orduan, hori ikusita, zer behar dugu? Dorre hau mugitzea. Eta nora mugituko dugu? G zutabean mugitu beharko dugu, ez ba? Lauki hau ere kontrolatzeko. Vale. Ikasle gehienek holan resolbitu dute ariketa hau, baina, ariketa honetan, garrantzitsua zen, baita ere ikustea, gure erregea saken dagoela. Dorreak, gure erregari sake eman dio. Orduan, kuriosoa da, nola hemen dorrea sakea saiesten duen, eta era berean, aurrerago kontatu dudan guztia dela medio, sake ematen dugun. Orduan, esan dugu, A5ko alfila dela eta erregea ezingo da D8 eskapatu, G6ko alfilak sake ematen dio, eta dorrea F zutabean izan da, laukibi hauek kontrolatzen ditu beraz, sake ematea eman dugu, aldi berean, gure aurkariak eman digun sakea saihestuz. Hemen bestarik eta bat dugu, askori zaila egin zaie. Ze gauza ikusi daitezke hemen. Alde batetik, erregeak laukibi honek kontrolatzen ditu. Orduen ikasle askori bururatu zaiena da, sake ematea horrez ba, eta zer gertatzen da sake horre eman da? Egia da, hemendik ezin da eskapatu, ez da G5 laukitik peoia dela eta, baina zer gertatzen da dorrea S laukitik F6ra mugitzen dugunean, barkatu? Erregea, orain, posible duela E5 laukitik eskapatzea. Orduan, guk dorre hau zutabe honetan mantendu nahi dugu. Ikusten duzu ez posibilitateen den bat sake emateko dorre honekin? Gakoa dago, peoia aurrenantza mugituta, dorre honek sake ematen dio erregeari, esan bezala erregea kontrolatzen ditu lauki hauek, hau peoia kontrolatzen zuen, erregeak ezin du G4ko peoia jan orain dorreak defendatzen duelako, eta ezin da ez da gorantza joan, peoiak F5 laukia kontrolatzen duelako. Sake emate. Eta azken ariketa, gauza izango da ariketa honetan, alfila mugitzen dugunean, dorreak sake emango diola erregeari. Alfila kentzean, alfila kentzean,
ze aukera izango ditu erregeak, dorrea H zutabean dagoenez, kasu honetan alfilaren dela, alfilak ere H6 kontrolatzen du, baina bueno, dorra dago eta beraz, H zutabeko laukiak ez dira izango babesa errege baltzarentzat. Orduan, alfila segun eta nora mugitzen dugun, lauki bi honek izango dira, errega baltzako eko dituen aukerak. Orduan, ze laukitik kontrolatzen ditugu berdez markatuta dauden lauki biak? Oso ondo. Alfila, F zazpira mugituz. Aurreko arikete baten gertatu den bezala, mugitu dugu alfila leku batera non aurkariak jan egin alduen, baina zer gertatzen da? Desertaltze sakea denean, garrantzitsuena dela sake ematen duela eta aurkariak sake hori saiertu behar du. Beraz, ez du denborarik zaldiarekin alfila jateko. Beraz, kasu honetan, eta ikusi dugunez, dorrak sake eman dio, H zutabeko laukiak kontrolatzen ditu eta alfilak F zazpitik, erregeak dituen beste bi ihesbide lauki horiek ere kontrolatzen ditu. Beraz, sake ematea lortu dugu. Eta honekin amaitzen dugu 10. orrialdea.